Arratsaldeon. Arratsaldeon, ongi etorri, eskerrik asko etortzeatik. Hemen txebadugu lekua, denontzat. Bueno. Inaut, fantasia, Bai. Ze izen ederra. Disko batentzat, ezta? Bai, oso sugerentia da, ezta? Bai. Bai. Fantasia berez da, Amaia Lasa Getariako olerkariaren olerki baten izena. Eta kantuari ez ezik, diskoari ere eman dio izena azkenean. Zergatik aukeratu duzu, abesti hori diskoari izena emateko? Fantasia berak ere, nolabait ere, laburbiltzen duelako sorkuntzarako sortu dugun espazio hori, gune hori. 2 urte daramatzagu disko honetako kantuetan lanean, eta Aitor Etxeberria izan da ekoizle musikala, Uxue Alberdi edizio literarioa egin duena, eta uste dute ni oso eroso eta babestuta sentitzeko moduko eszenatoki bat prestatu didatela, alik eta azken sortzeko, nigandik espero den horri ez begiratzeko, eta barrurantz zabaltzeko espazio bat ondu didatela uste dut, eta pixkat fantasiak biltzen duela kontzeptu hori uste dut. Bueno, fantasiaz betetako diskoa da, edo hankak ongi lurrean izan dituzu sortzerako unean? Bueno, nik uste dute diskoa maitasunari buruzko disko bat dala, esango nuke. Maitasuna ari daukan, edo kantu guztiak ari horrek biltzen dituela, maitasunaren forma desberdinetan arakatzen dugula. Eta esango nuke diskoko ahotsa ez dela ahots laino bat, esango nuke idealismo hori gabe eta era biluzian gerturatzen dela gai hauetara eta beste batzutara. Bueno, aurrera jarraituko dugu, Eñaut, eta ondoan laguna jarriko izkizugu, elkarrizketan jarraitu horretik. Laguna handiak etorri direlako, gaur guregana gure kolaboratzaileak asko maite ditugu, horiek ere. Asko. Eta daitezela, biba Jon Artano, biba Mikel Elizegi eta biba Aitor Manterola. Apa, irukote. Apa, Manterola. Arratsaldeon. Ez ditut esku eman, baina ez da ezer pasatzen betiko laguna eta egunero bakizu. Ze poza ematenean Eñautekin egotea. Bai, ezta? Lehenengo naiz berarekin, eta esan diot, hainbeste urteetan ni telebistan lan egiten, eta ez dut sekula aukera izan du horrela bere ondoan edo bere alkarrez. Egia da. Zerbaitegatik izango da. Aizu, ez, baina niri ilusio egiten dit, hemen egotea berarekin, egia da. Jon Artano, gaur ere geltokiak garriko dizkiguzu. Bai. Gure gonbidatuaren Eñauten biografian garrantzitsuak izan diren geltokiak. Gainera, Eñautek baieztatuko du. Eñautek Euskal Herrian publikoki aurreneko aldiz bere diskoen izena, gure herrian esan zuen. Egia da. Estuan? Egia da. Asma hondirik ez zuen esateko, baina esan nuen. Bai, konbentzitu egin duzun. Galdetu egin nion, eta izen horrek, disko horrek baldu izena, eta han esan zuen. Hori garrantzitsua detaile hori, Iraila hasieran guretzat, bai, han 500 lagunen aurrean esan zuen. Orduan tximeleta asko zeuzkan zabelean. Oraindik ere bai, batzu bai. Oraindik ere bai. Ja, ohituta zaude, ja, tximeleta horiek. Edo polita da horrek guitzera. Bai, ez naiz ohitu guztiz. Ez, hainbeste urtetan. Eta, Aitor, zuek zertara etorri zarete, zer ekarriko diguzu, ez? Kontatu, Aitor. Sorpresa da. Sorpresa da. Sorpresa. Sorpresak izaten Ezin da esan. Gero jakingo dituz. Gero jakingo dugu. Pistarik ere ez. Bai, pistarik, Vale. Orduan guaziko gara, Eñautekin jarraituko dugu izketan, fantasia, zure disko berria Eñaut. Ze harrera izan du, oraindik ez da demora asko, kalean dela, baina ze jaso duzu, ze sumatu duzu? Sentsazio onak jaso ditut. Ontxe atera da diskoa. Baina, ingurukoek eta entzun dutenek eta gustatu zaiela eta gauza ederrak esan dizkidate. Eta, oraindik ere bidea egiteko dago, ikusiko gu aber. Ondo etortzen dira, ezta? Gauza eder horiek. Bai. Gainera, orain arteko estilotik aldaketa batzuk ere badaude, esate baterako aipatuzu, ezta, gitarra elektrikorik ez, hitzei pixua eman diezu, ahotsaren presentzia ere bai, disko berezia da? Bai, nik uste dut azkenengo urtetan ibili dudan bide hori pixkat aratago eraman dudala diskontan, ez? Nire erronka edo azkenengo urtetan izan da ahotsa eta gitarra pixkat zentroan egotea eta hor izatea kantu guztiaren ardatza. Eta iruditze zaite bide hortan, diskontan, pausu bat gehiago eman dugula. Grabaketan bertan adibidez, ahotsa eta gitarra grabatzetik hasi ginen, ezta? Eta uste dut, bai, dena eraiki da horren gainean, ezta? Eta uste dut Aitor Etxeberriak
sortu duela kantuen inguruan olako eszenatoki oso aberatsa, ñabarduraz betea, timbrikoki oso anitza, baina dena dagoela kantuaren, ahotsaren eta hitzaren mesedetan, ez da. Eta nik uste dut horraitik egin zait oso interesantea bide guztia. Diskoari buruz hitz egiterakoan pluralean somatzen zaitugu. Gu talde baten babesa izan duzula zeuk ere Aitor Arimaina Goiagotan aipatu duzu, Uxu Alberdi ere aipatu duzu, okerrezpa gaude lau letra egin ditu, lau abestiren hitzak jarri ditu. Zer dute Uxueren hitzek proiektu honetan? Bueno, uste dute ikaragarria aberazten dutela, ez? Nire ikuspuntua, Uxuek literatura asko jartzen du nire eskura eta hitzak ere idatzi ditu. Eta pixkat maila horretan diskontan gida izan da, ez da? Gaiak nola abordatu, nola aberaztu, gai bakoitzarekiko ikuspuntua. Eta gero, melodia bat egin eta berarekin eskuz-esku letra idazten joatea, ikaragarrizko esperientzia izan da. Inigo Astizekin ere horrela lan egin dut diskontan. Eta gero Itziar Ugarte eta Jose Luis Otamendiren hitzak ere musikatu ditut. Horiek lehenago beraiek idatzitako lerkiak dira eta horiek gero ostean musikatu ditut, ezta. Baina bai, badauka sentsazioa behar bada ez dela beste batzutan baino kolektiboagoa den disko bat, baina uste dut konstienteago naizela zenbat aberastu duen, bai musikariek eta idazlek eta disko hau, ezta. Azpimarratzekoa Eider Korralek egin duen artelana, azalean eta Arrigurikoek egin duten bideoklipa eta 2023an estreinatuko dugun dokumentala. Uste dut jendea ikaragarri implikatu dela eta hori igarriten dela, maitzen. Joango gara pixkanaka aipatu dituzun hoi dena mamitzen, baina lehen aipatu duzu Amaia Lasa, ez da? Amaia Lasari egindako omenaldi batean oso okeraz baldin bagaude sortu zen fantasia bestia edo, eta hori da honen genesia, esango honek hortik abiatzen da dena? Lehenagotik geunden ja kantuak eta sortzen, baina nik printzipioz ez neukan gogoan kantu hori gero diskoan jongo zanik, ez da? Baina hasi ginen omenaldi hortarako kantu horrekin lanean, eta ikusi genduen, honek badauka bidea, badauka garapena eta diskoan sartu behar dugu. Eta gero, beste kantu batzu konposatu eta gero konturatu ginen ez bakarrik kantu bezala, lehen aipatu dudan kontzeptu hori ere biltzen zuela eta disko osoari proiektu guztiari ere izena eman zizaiokela ez. Orduan enaut esaten ari zarenakin, konturatu naiz disko berriekin ere zerbait gustatzen zaizula experimentatzea, zerbait diferentea egitea? Bai, nik disko bakoitza azalberritze prozesu bat bezala sentitzen dut, ezta? Pixkat, azkenen urtetan ikasitakoak, desikasitakoak, zalantzan jarritakoak, pixka saiatzen naiz diskoan biltzen. Horraitik gustatzen zaizkit oraindik ere disko luzeak, ezta? 10-12 kantutako disko horiek iruditzen zait, horietan sortzaile batek badaukala espazio bat bere momentuko ikuspegi artistiko hori isladatzeko, ezta? Eta gure literaturako izenak ari gara aipatzen, ez da? Uxu Alberdi, Jose Luis Otamendi, Itziar Ugarte, Inigo Astiz ere aipatu dugu. Letrek pixua handia dukate, lan honetan. Bai, nik uste dute, nik kantuak eta sortzen ditudanean, irudikatzen dut norbait barrutik kantatzen, gitarra batekin, baina mezu batekin, ez da? Zeo zer kontatzen, ez da? Eta, bai, nik uste dute urteen poderioz gero eta gehiago, gero eta garrantzi handiago hartzen dutela nire kantuetan eta hitzek. Irudietan Aitor Etxeberria ikusi dugu, zuk aipatu duzu, nolako izan da elkarlana? Egia esan personalki guztot hasieratik feeling handia izan gendula. Bio Gernikarra gara, nik uste dut badaukagula mankomuneko iruditegi bat, estramusikala baita ere. Eta iruditzen zait konfiantza handia eman didala. Gero sorkuntza prozesuetan askotan sortzen zaudenean eta oso zalantza handietatik pasatzen zara, autokostionamendu momentu batzutatik eta bar. Egotea ondoan norbait kriterio bat daukana, zuk kriterio hortan sinisten duzuna, eta momentu ahulenetan edo bidetik ez desbideratzen laguntzen dizuna, ikaragarria da, ezta. Eta gainera, uste dut, nik azkenen urteetan nahi nun bide hortan arriskatzen eta pixkat nire burua ere proban jartzen eta mildegitik salto egiten, berak lagundu didala. Denean zen deten ados, Leñot?
edo eztabaidak izan dituzue? Gehienean, nik ez dakit askotan komentatu dudan, baina Bilboko bere estudioan egiten genuen lan, nik juten nintzen nire kantuekin, Getaritik Bilbora, eta batzuetan bueltatzen nintzen Durangoko peajera arte, esaten, ze gertatzen ari da hemen. Bai, eramaten ninduelako batzutan oso ertzera, ez da. Eta batzutan sartzen zitzaidan pixkat apuro hori, baina gero berarekin personalki eta hitz egiten askola zaitzen nintzen. Gero Durangotik Getariara ja arna sartzen zen, ez? Bai, normalean bai, baina bai. Nik uste dut hori ere oso interesante izan da, zen ere leku erosoetatik eta atera nau, eta hori da nik uste dut norbera haunditzeko bide bakarra, ez da. Nik galdetuko nioke Getariako auzoren bati, ze hor esnakantan Arrigurikoek egin duten hori bideoklipa baino gehiago laur metraitxo bat edo da. Bai. Kontatzen da sorkuntza historia, oso ederra da benetan. Eta kontatzen da elkarri bidalitako WhatsApp mezuak eta agertzen zara sarritan lehio ondoan da etxean jotzen eta segurasko hori autoan ekarritako zalantza horiek urrungo gunean nola. Aldamenekoak ere entzungo dute prozesu hori dena. Bai. Etxean jotzen duzu, da? Bai, nik uste dut entzuten dutela, badakit entzuten dutela, baina niri esaten didaten ez behintzat gusto sartzen dute. Eta